Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 6 da ostirala, hauek dira Iruin herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Pirinioek alokairuko 52 etxe bizitza izango dituzte ia 8 milioi euro mugiarazi ondoren. Nafarroko haur eskoletako langilek 03 zikloa gobernuaren ardura dela aldarrikatu dute. Grenache Dumont nazioarteko lehiaketak garnatxaren munduko mapan kokatu du Nafarroa. Nafarroko sektore ekologikoak hazten jarraitzen du, 62.000 hektareako azalerarekin eta 746 operadorekin 2021an. Iruñeko udaltzaingoak iruzur zantzuak baieztatu ditu 2022ko San Ferminetako kartelaren bozketan eta boto irregularrak kenduko dituzte ostiral honetan bozketarekin jarraitzeko. Udaletxeko tapizeriako lantegiak 30 bat besaulki egiten ditu tutoretzapeko apartamentuetarako eta Plaza de la Cruz bigarren hezkuntza institutuko kortinak osatzen ditu beste 100 unitaterekin. Iruñeko 50 bat saltokik digitalizazio prozesu bat egin dute udalaren eta Corp-Boctefa mugaz gaindiko proiektuaren eskutik. Nafarroko jauregira taldeak egiten dituzten bisitak berrezarri ditu gobernuak. Maiatzaren 11an antzerki aroa zikloaren barruan ATX konpainiaren Lubaki Lainotsu antzeslana eskainiko du. Pirinioek alokairuko 52 etxe bizitza izango dituzte ia 8 milioi euro mugiarazi ondoren. Hala jakinarazi du Ayerdi lehendakariordeak Otsagabian egindako Pirinioetako urteroko batzarrean. Nafarroko Pirinioetan alokairuko 52 etxe bizitza publiko egongo dira. Nasubintza sozietate publikotik sustatzeko 7,75 milioi euro mugiarazi ondoren. Jose Maria Ayerdi Nafarroko gobernuko lehendakariordeak eta etxe bizitzako kontseilariak Otsagabian Pirinioetako urteroko batzarrean jakitera eman dutenez. Ayerdi Ruben Goñi bere saileko proiektu estrategikoen zuzendari nagusiarekin batera Pirinioetako urteko batzarrean izan da. Eskualde horretako tokiko eragile guztiak biltzen dituen erakundean. Pirinioetako ekintza planak orain arte izan duen garapen zabalaren berri emateko, bai eta 2022ko hainbat arlotan planteatzen den jarduera planaren berri emateko. Zehazki etxe bizitza arloan udal eraikinak birgaitzeko proiektuetan dagoeneko eraikitako 11 etxe bizitzei eraikuntza berriko alokairuko 8 etxe bizitza eta landa etxe bizitzak sustatzeko programa berri baten jasotako beste 33 etxe bizitzak gehituko zaizkie, guztiak Pirinioetako hainbat haranetan banatuta. Nafarroako haur eskoletako langileek 03 zikloa gobernuaren ardura dela aldarrikatu dute. 5 egun igaro dira Nafarroko haur eskoletako langilek greba mugagabea abiatu zutela eta aldetan ez da jarrera aldaketarik izan. Gobernuak adierazi zuen ez duela eskumenik plataformaren eskakizunei erantzuteko eta udalerriei pasadi ardura. Nafarroko gobernuari duen erantzunkizun eskatzeko elkartu dira langileak atarian. 03 zikloa hezkuntzako arreba txikia dela salatu du plataformak eta urgentziazkoa dela ratioa eta soldatak aztertzea beste gauza batzuen artean. Plataformak gobernua udalak eta langileak bilduko dituen mahai bat nahi du. Iruñeko alkate izan da zilegitasuna kendu dien azken agintarietako bat, Navarra Sumako Enrique Maiak gutxietsi du grebak Iruñan duen jarraipena. 53 haur eskoletako langileak ari dira greba egiten eta bizituten egoera sozializatzen. Grenache Dumont nazioarteko lehiaketak garnatxaren munduko mapan kokatu du Nafarroa. 3 egunez 80 profesionalek osatutako nazioarteko epaimahaikideek garnatxarekin egindako ardo honen aukeratuko dute lehiaketara aurkeztuko diren 11 herrialdeetako 1000 ardoren artean. Itziar Gomez landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilariak 3 egunez Herriberriko jauregian ospatzen ari den Grenache Dumont lehiaketari hasiera eman dio. Nafarroko jatorri izendapenak antolatutako txapelketan landagarapeneko departamentuaren finantziazioa du.
Intia Reino Gourmeten bitartez. Nazioarteko ardo sektoreko profesionalek parte hartuko dute. Zehazki 11 nazioetatik iritsitako 80 epaimahaikidek mundu osoko 1000 ardo baino gehiago dastatuko dituzte, garnatxa mahatsarekin osatutako ardo onena aukeratzeko. Garnatxa mahats emblematikoa da Nafarroko jatorri deituran eta gaur egun 2600 hektarea baino gehiago ditu garnatxa, tinta eta blankako mahastiak Nafarroan. Horregatik sektoreak ahalegin handia egin du azken urteotan. Harro dago Nafarroa anfitrioi izatea munduko garnatxen edizio honetan eta mahasti zaintzako eta ardogintzako nazioarteko lehiaketa garrantzitsuenetako batean egoitza bihurtzea. Gaur egun Nafarroko jatorri deituriko gure mahastizainen eta ardogileen ahaleginak garnatxaren munduko mapan jarri du Nafarroa. Kontseilariak gainera aipamen berezi egin dio Nafarroko arrozari Nafarroko ardo emblematikoetako bat den aldetik. El Rosado ardoa Nafarroarekin lotzen da berezko merezimenduz lurraren berezitasunak eta landatzen den baldintza klimatikoek ematen dioten izaerarekin. Ardo freskoa, gaztea eta atsegina, egungo testuinguruarekin primeran egokitzen dena. Eta Foru Erkidegoko upeltegi askok ekoizten dutena. Nafarroako sektore ekologikoak hazten jarraitzen du 62.000 hektareako azalerakin eta 756 operadorekin 2021ean. Gomez kontseilariak NNPK-en azken txostenaren aurkezpenean parte hartu du eta merkaturatze kanal laburri buruzko foru legea iragarri du. Nafarroko sektore ekologikoak hazten jarraitzen du 62.000 hektareatik gorako azalerarekin eta 756 operadoreekin. Gainera, 35 sektoretako 2500 elikagai ziurtatuak ditu eta datu horiek adierazten dute aurreko urtearen aldean 6,9ko hazkundea izan dela operadoren kopuruan eta 2,6koa ziurtatutako azaleran. Hala ondorioztatzen da Nafarroko Produzio Ekologikoek Foru Komunitatean 2021ean izandako nekazaritza ekoizpen ekologikori buruz egindako txostenetik. Lan hori atzo goizean prentsaurrekoan aurkeztu zuten. Iruñeko udaltzaingoak iruzur zantzuak baieztatu ditu 2022ko Sanferminetako kartelaren bozketan eta boto irregularrak kenduko dituzte ostiral honetan bozketarekin jarraitzeko. Iruñeko udaltzaingoak ireki duen ikerketak iruzur zantzuak baieztatu ditu 2022ko Sanferminen kartelaren bozketan. Poliziaren txostenak jasotzen duenez, boto susmagarrien artean araketa bat eginda, eta kasu guztietan egiaztatuta botoa eman duten Nortasun Agiri Nazionalen titularrek ez zutela parte hartu hautaketan. Baizik eta 3. batek bere izena eta Nortasun Agiri Nazionala bereganatu dituela boto emateko. Beti ere kartel jakin bati babesa emateko. Atariko ondorio horiekin Iruñeko udalak irregulartasun susmagarri guztiak ezabatuko ditu eta bozketa prozesuarekin jarraituko du. Bozketa gaur ostirala ordu berean irekiko dira eta 12tan amaituko dira. Aurreikusitako bozketa egun guztiak osatuz ondoren botoen zenbaketa egingo da eta kartel irabazlea datorren astelehenean jakinaraziko da. Iruñeko udaltzaingoak ikertzen segitzen du udalak aurkeztutako salaketa kontuan hartuta gertatutakoaren xehetasun guztiak argitzeko, ustezko iruzurraren egilea zehazteko eta egileari lepora dakizkiola delituak zehazteko. Udalak irregulartasunak atzeman zituen online egindako bozketan zenbait egunetan ezohiko botoak kartel jakin baten alde eta ordu tarte jakin batzutan bilduta. Udaletxeko tapizteriako lantegiak 30 bat besaulki egiten ditu tutoretzapeko apartamentuetarako eta Plaza de la Cruz BHIko gortinak osatzen ditu beste 100 unitaterekin. Fiteroko monasterioko lokaletan ikasten eta lan egiten duten 7 pertsonek 6 hilabete dituzte aurretik. 33 besaulki birtapizatu berri Iruñeko udalaren tutoretzapeko apartamentuetarako eta 100 kortina baino gehiago eta oial Plaza de la Cruz bigarren hezkuntza institutorako eginak. Udaleko enplegu sozialeko tapizeriako lantokian lan egiten duten 7 pertsonek azken asteotan egindako lanen zati dira. Egunero lan merkaturako prestatzera eta Fiteroko monasterioko udal lokaletara praktikaren bidez ikastera joaten diren 6 emakumek eta gizon batek egin dituzte.
Tapizgintza udalaren enplegu sozialeko 10 lanlekuetako bada. Ekimen horren bidez kontratatutako personek kalitatezko lanak zentzuzko denboran egiteko behar besteko lan prestakuntza lortu nahi da, ondoren laneratzeko trebetasunak eskuratuz. Bere ikaskuntza gainera bi ezaugarri ditu. Alde batetik ordaindua da kontratupean egiten delako eta bertzetik bigarren alderdi sozial baten alde egiten du. Hiriko zerbitzuak, erakundeak eta instalazioak hobetzen laguntzea. Iruñeko 51 saltokik digitalizazio prozesu bat egin dute udalaren eta Korepoktefa mugaz gaindiko proiektuaren eskutik. Proiektu horren bidez, hiriko saltoki guztiek beren heldutasun digitala baloratzeko aukera izan dute, operatibo jarraitzen duen tresna digital baten bidez. Korepoktefa mugaz gaindiko proiektuak non Iruñeko udalak parte hartzen duen azken jardunaldia egin dute ostegunean, Kondestableren jauregian, eta bertan digitalizazioak tokiko merkataritzan duen garrantzia landu da. Erabilgarri egoten jarraituko duen onlineko tresna batek saltoki guztiei beren heldutasuna digitalari buruzko autodiagnostikoa debalde egiteko aukera eman die. Prozesu horrek 50 parte hartzaile hautatzea ahalbidetu du eta hoiek ikerlanaren ondorioak garatzeko aukera izan dute. Haien beharretara egokitutako coaching prozesua personalizatu baten bidez, Nafarroko merkataritza eta industria ganberaren teknikari espezializatuak egina. Lehenbiziko fasean 50 saltoki hautatu ondoren lan aldi bat abiatu zen eta parte hartzailei zuzeneko aholkularitza eskaini zitzaien. Nafarroko merkataritza eta industria ganberako teknikari espezializatuek erabaki egokiak hartzen lagundu diete merkatariei beren negozien eraldaketa digitalerako eman behar dituzten hurrengo pausoi buruz. Era berean merkatuan dauden eta haientzat erabilgarriagoak izan daitezken konponbidetan trebatu dira. Hortzegunean Kondestableren jauregian egindako proiektuaren azken jardunaldian kidek azken hilabetetan hiriko merkataritzaren eraldaketa digitala bultzatzeko egindako lanaren ondorioak partekatu dituzte. Nafarroako jauregira taldeek egiten dituzten bisitak berrezarri ditu gobernuak. Foru egoitza instituzionaleko gune eraberrituak gehitzen dituen bisita birtualerako esteka ere eguneratu da. Foru Gobernuko komunikazio eta erakundekiko harremanetako zuzendaritza nagusiak hilabete honetan taldek Nafarroko jauregira 19. mendearen erdialdetik foru erakundearen egoitza historikora egiten dituzten bisita gidatuei berrekin die. Gainera eraberritutako eremuak gehitzen dituen bisita birtualerako lotura ere eguneratu da. Egoitza instituzionalera egindako bisita kultur, hezkuntza edo gizarte erakunden talde antolatuei zuzenduta daude eta hileko azken ostiraletan egiten dira. Gobernuak ohiko jardueran eraginik ez izateko. Ordutegiak 3 dira, 3:30, 8 eta 6:30. Gainera, gaztelaniaz edo euskeraz egin daitezke eta 20-30 laguneko taldetan. Eskaerak astebeteko aurrerapenarekin aurkeztu behar dira navarra.es atariko izapideen katalogoaren bidez, protokoloa bildua navarra.es posta elektronikoaren bidez, edo 848 42 71 27 telefonoaren bidez. Nafarroko jauregiko solairu nobleko ibilbide horiek debaldezkoak bertan bera geratu ziren koronavirusaren pandemia hasi zenean 2020an. Berriz hasi zirenetik hainbat ikasle taldek edo erretiratuen elkartek bisita egin dute bertzea bertze. Maiatzaren 11an antzerkiaroa zikloren barruan Hatz konpainiaren lubaki lainotsua antzeslana eskainiko du. Antzerkiaroaren barne datorren maiatzaren 11an asteazkenean arratsaldeko 8:00 Nafarroko Antzerki Eskolan lubaki lainotsua antzerki lana eskainiko du ATX antzerkiak. Izen gabeko gerraren lubaki batean soldadu veterano bat dago, bakar-bakarri beste sasoi bateko gerlaria, baldintzari gabeko militantzia eta disiplina zorrotza. Aspaldian ez dago batailarik, ez da etsairik ere, badirudi dana bare-bare dagoela. Generalek pakia sinatueten tropak etxera bialdu ezean aspaldi, baina ez eutzien errelaborik bialdu. Eta noski errelebo gabe ez dago postua uzterik. Veterano hau gaur egungo sasoiarentzako oztopoa baino ez da. Bat-batean zorioneko edo zoritxarreko egun batean erreleboa iristen da eskarmentuko soldadu gazte bat, bere bizitza labur osoan sekula ez du gerra izpirik ezagutu.
Belaunaldien arteko talkea eta munduaren inguruko ikuspegi desberdinak izango dira landuko direnak antzerki saio honetan. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko horregoteagatik eta hurrengora arte.